Jarraitu dezagun, orduan, orain. Egin behar duguna da, lehen egin dugun gauza guztia. Bale, pum, dena berdina izango da. Hirugarren aukeratu arte, orduan. Hau guztia, berdina izango da. Barkatu. Maius, eta klik, maius, klik. Bale, eta nahi guztia. Banan kopiatu nahi badituzue, banan kopiatu ditzakezue. Baina ni, nazkatu egiten naiz, beste gauza mugitu, gora bera, zorabiatu egiten naiz, eta ez gustatzen. Orduan dena batera nahi egot. Bale, erantzun kopuru bat, testua global erantzuna, bale, berdinak badia zuzena da, erantzun kopurua, erantzun zuzenak, bale, etiketa ustu, emandakoa ustu, eta kontagailua, eta orain hasi behar dugu, urrengo esaldia prestatzen. Bale, urrengo esaldia prestatzeko, hau aldatu behar dugu lehendabizi. Hemen ja, ez dit balio aukeraren berdina ez izatearekin. Behar ditut, bi gauza ezberdin. Bale? Orduan, ze bi gauza ezberdin behar ditut, orain ikusiko zuen. Hemen daukazue, gauza bat eitzen dena, O. Bale? Orduan, zer behar dut? Balde batetik behar dut. O ez. Behar dut, I. Zergaitik behar dut I, oaintxe salduko dut. Duplikar, eta bona. Bale? Nantzago jongo naiz, dena ikusi dadin. Bale, orduan. Nik orain aukeratu dut aukera 3. Bale? Hemen aukera 2 jartzen du, baina aukera 3 tokatzen da orain. Orduan, aukera 3, aukeraren berdina bada, ez, edo, aukera 3, aukera 2-ren berdina bada, jarraitu egin behar dugu, ze bietako baten berdina da. Bale? Lehenengo atera da 3, bigarren atera da 2, hirugarren ateratzen da 3. Berriz ere egin behar dugu. Berriz egiten dugu, ateratzen da 2, berriz ere egin dugu. Noiz arte, 1, 4 edo 5 atera arte. Bai? Orduan, hau berriz ere egiten dugu, eta orduan 2 aukera horiek kontutan izan behar ditugu. Bale? Eta gero, urrengoan egin bat dugu, edo aukera 4 berdin aukera, edo aukera 4 berdin aukera 2, edo aukera 4 berdin aukera 3. Eta azkenekoan izango da, 5 berdin 1, 5 berdin 2, 5 berdin 3, 5 berdin 4. Bale? Orduan, hemen daukagu hau. Bale, hau ja egin dugu, eta orain. Eta hau ja berdina da. Hau ez egin importa, ze hau. Aldatu behar dugu aukera 2 jartzen duen lekuan, aukera 3 jartzea, baina bestela berdina da. Orduan hemen hau jarriko dugu hemen. Bale. Eta hemen aukera 2 jartzen duen leku guztietan, jarri behar dugu aukera 3. Aukera 3, aukera 3, aukera 3, 2 falta zaizkit. Aukera 3, eta aukera 3. Bai, ulertzen da? Bale, goren kontagailua 3 bada, aukera 4rekin joan behar dugu. Eta horretarako, kopiatu behar dugu, kontagailua berdin 2 zegoenetik, egon den guztia. Berriz ere, maius eta klikak erabiliko ditut. Eta orain arrasatuko dut pixka bat beraka, maius soltatuta, da berriz ere maius eta klik. Klik eta klik. Listo. Duplikar, eta orain arrastatu behar dut aterako zaidan mamotreto erraldoi hau, goitik beti, lehenengotik, arrastatuko dut berantz, eta joango naiz kontagailua berdin 3. Kontagailua berdin 3 bada, hemen. Bale, orduan. Bla, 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 bla. Kontagailua berdin 4 egin du. Kontagailua berdin 4 bera bakarrik egingo da angoian. Bale, orduan erantzunak, bla, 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 aukera 4. Aukera 4. Eta hemen, O honetan, jarri behar digugu, beste O bat. Eta hartuko da, hemen. Eta
eta honi egingo duguna izango da hau bikoiztu zer gertatu da? Bueno, nire katuak protesta egin du, baina zerbait gehiago ere gertatu da. Egunen batean aurkeztu beharko dizuet katua. Vale, pixka bat berago jongo naiz, ze arazoak ematen ari zait. Vale. Orduan, hemen aukera 3. Eta ezkerreko guztietan aukera 4. Eta horrela, egongo da zozketa egiten, aukera 4, bat 2 eta 3-ren ezberdina izan arte. Bale? Eta hemen, lehen esan dugun bezala, aukera 4 guztietan. Guztietan, aukera 4, aukera 4, aukera 4, aukera 4, aukera 4. Bale? Eta hemen, listo, tita. Bale, beste behin falta zaigu egitea, bale? Ze gero kontagailua 5 denean, berriz ere hasierakora nota jarriko digu eta hasierakora itzuliko gara, beraz, bat bakarrik falta zaigu, ez kezkatu. Luzea da, baina ez da inbesterako. Beti bezala, aukeratu, orain maius, eta joango gara, banan, berriz ere, lehengo gauza berdina egiten. Zerbait arraroa egin dut. Nola joan da? Nola joan da? Bale, imetau. Eta garoren joango beharko gara, bera pila bat, nire aukeraketak ikusi arte. Bale, baina aprobetxatuko dut, onaino jaisteko. Maius, klik. Duplikar. Bale, orain gorantz joan behar dut, lehenengo hartzeko, zei lehenengo hartzen ez badut. Lehenengo hartzen ez badut ez dit arrastatuko. Nola aukera 4? Zer da hori? Ikustu. Ez, erantzun kopurua da hemen. Ez dakit noiz egin dudan, noiz aldatu dudan hori, baina mesedez, kontuz gauza horiekin, ze akats bat egiten du, eta gero pasaditzakezu egunak, bilatu nahian, edo aurkitu nahian, non egin duzun akatsa, eta ez zara konturatu egin duzunean, niri ere gertatzen zaiz, ikusi duzun bezala. Bale, orduan, 4 bada, bale, aukera 4 ez. Erantzun kopurua bat, bale, eta orain, emandakoa erantzuna, erantzun zuzenak, bale, guai. Bale, hau listo dao, bat eta 5 artean, zer egin behar dugu? Bale, hemen beste akats bat. Lehen egin dugunean, aukera 3 hau ez dugu aukera 4 gaitik aldatu. Bale? Orduan orain. Berriz ere goaz beherantz. Eta orain aukera 4 hau izango da aukera 5. Aukera 3 hau izango da aukera 5. Hau izango da aukera 5. Hau izango da aukera 5. Gehituko diot beste bat. Vale, bueno, berdin dio. Bai, erdian sartu dit. Vale, hau jarriko dut hemen. Ordenatut edukitzeko gauzak. Aukera 5, berdin aukera 5, berdin aukera 2, aukera 5, berdin aukera 3, edo, azkenekua, aukera 5, berdin aukera 4. Bale? Orduan hau listo dago. Aukera 5, berdin aukera 4.
Eta hemen, aukera bost bada. Aukera bost bada. Aukera bost bada. Aukera bost bada. Eta aukera bost bada. Bale? Bale. Eta global kontagailua bost baldin bada, orduan egingo duana izango da, bale, lehendabizi ustu. Bale, lehendabizi egin behar duena da. Bale, a ber, egingo duena izango da, hemendik hartu. Bale. Hau guztia. Kopiatuko dut. Bale, gogoratu. Banan, aukeratu, galditu gure. Lehenengo eta azkenak eginda, ez dit funtzionatzen. Duplikar. Bale, eta joango gara beratz. Beratz. Beregi. Horra. Bale, orduan erantzun kopurua izango da bost. Erantzun zuzenak izango da izan berdienak. Erantzunak testu. Jarriko digu ondo, eunekoa kalkulatuko digu, ustuko digu. Eta hemen etiketa bostean jarriko dut, zenbatan emaitza, gure nota zenbatan. Bale, orduan, hemen egingo duena izango da, hau kendu, bueno. Hau, bikoiztuko dut, eta jarriko dut. Zure nota, eta hemen hau egingo dut, egituko diot beste kate bat. Gogoratu hemen espazio bat utzi behar dugula, eta hemen ere bai, hemen azkenean, eta hemen utzi behar dugu hasieran. Izan da. Bale, eta hemen egingo izango da formula bidera egin beharrean, bidera 10. Bale. Eta nik uste listo engor beharko litzatekela. Bale? Bai? Ulertu da nola egin dugun? Nik uste bai ez da. Bale, barruan ikusi dezagun orain konektatzen duen edo ez. Bale, konektatzen hasiko gara. iCompanion. Rodou. Ctrl C. iCompanion. Katua hor bere serenata ematen, Ctrl V, Connect with Code. Konektatzen duen. Bale, orduan, zure amunak, gozokin bordoa ekarri, dizu zuri. Eta orain, zerbait arraroa gertatu da. Nire nota 0 izan da. Ba oso gaizki Aitor. A ber, ikus ezagun zer gertatu dan hemen. Ze ez du ezer hartu. Eta horrek esan nahi du, zerbait gaizki egin dugula. Klik egiten dudanean, sartzen da, eta gehitzen du, global kontagailua gehi bat, bale, kontagailua bat bada, kontagailua bi bada, eta zergaitik ez du egiten. Itxoen pixka bat, katuarekin nahi naiz. Bale, aurkitu dut akatsa. Eta da, hemen gaudenean, global aukera, hemen, lehenenguan egiten du ondo, orduan, izan bartzan azkeneko gauzetako bat, orduan. Kontagailua bat bada, egiten du hau guztia, eta hemen, global aukera 5 bada, egiten du hau ez. Egin behar duna da, global aukera hau hemen, jarri. Bai, esaldia edozein dala ere. Horregaitik bakarrik agertzen zen amonarena. Zergaitik, amonarenak zeukalako bakarrik etiketa jartzea. Bale, orduan, hemen berriz ere behera guaz,
eta bost jartzen duen lekuan, hau, bera. Eta berriz ere, berago guaz, eta global esalda aukera lau denean, hau jarriko dut, honela. Eta berago goazenean, hau jarriko dut, honela. Vale, eta horrein probatu ezagun. Goazen atzera, eta probatu, ariketa. Ups, a ber. Itxi egingo dut, berriz ere irekiko dut, suposatzen da, honek ez daukala zer ikusirik, baina, a ber. Badaki deskonektatu egin dela, nik deskonektatu dut. Vale, global kontagailua lau. Dena egin ondoren, global aukera bost. Ja, esaldi eman du, eta orduan esaldiaren berdina jarri behar duzu. Baina esaldia beti egon behar da. Vale. Bai, bueno, a ver, konekatu ezagun. Hey, companion. Vale. Bai. Berriz ere errepikatzeko ez dugu egin hemen kontagailua zeron jartzea, horregaitik egin du akatsa. Vale, orduan, variables, kontagailua berdin buz, poner, kontagailua, eta zeron jarriko. Vale, kontagailua, eta berriz ere egin nahi ditugu gauzak. Jarriko dugu baita ere. Erantzun kopurua. Eta erantzun zuzenak ere bai. Zerun jarriko ditugu. Eta horrela has gaitezke berriz. Bale, ikustagun orain, funtzionatzen duen. Hey companion. Ikusten duzuen bezala, hey companion jartzen duzuen bakoitzean, kodigoa ezberdina da. Bale, orduan, nik bezala ateratzen bazarete, ez dago beharrik ateratzeko, osea, nik maniagatik egiten dut. Eta gero berriz ere konektatu behar da, denbora gehiago galtzen duzu, baina maniak dira. Vale, berriz ere amona. Vale. Dizu. Mikelek lau sagar eman dizkizu. Nik zuei ez dizkizuet. Gure amak ez dizu. Zu guri sorte txarra ekarri diguzu. Ez dakit zergaiti jarri dian gaizki lengua. Zure nota sortzi izan da. Guai, ez da? Bale. Beti bezala, hemen. Egiten baduzue hau. Bale. Gogoratu. Gero hau bukatzeko. Mareatzen nahi nez. Oraingoan entregatu beharko duzuena guk ikusteko benetan lan egin duzuela, ze hau aurreko ariketatik emaitza hau ez genuke jakingo, bueno, bai, hemen jakingo genuke, baina hau aldatzea oso erraza izango litzateke ez ere egin gabe. Bale, orduan eskatuko dizueguna izango da, hai konpaino daukendu, eta pantaiaka da ateratzeko joango zarete ariketa honetara, eta ariketan pantaiaka da aterako diozue bi gauzari. Bale? Alde batetik aterako diozue adibidez kontagailua berdin bi denean. Bueno, kontagailua berdin lau jarriko dugu.
kontagailua, non dago? Kontagailua berdin hiru da hau. Bale, kontagailua berdin lau denean, pixka bat txikitu. Nire katua berriz ere. Igual aurkeztu egin behar dizuet katua. Hau da, miau, miau, miau ibiltzen dena. Ikusten duzu, ez da? Ikusten duzu orain ze ondo da, bueno, hemendik ies egin nahi du, beira, ies egin nahi du. Baina hau da miau, miau, miau aritzen dena. Bale? Hala. Listo. Venga. Hori da katua. Bale. Ba orduan, esaten egintzena. Hartuko duzue, eta orain ari da arraskatzen esaten. Beira zer ondo arraskatzen ditudan atzazalak. Bale. Ba orain, egingo dugun izango da, hartuko dugu global, ez. Hartuko dugu kontagailua berdin lau hau, bale, eta egingo dugu txikitu pixka bat. Bale? Orduan hau pixka bat mugitu. Bale. Eta nahi dut ikustea pantaiakadan hemen. Sinosi kontagailua berdin lautik, hemen sinosi global aukera bost berdin birarte. Bale? Hau guztia bakizue. Hemen jo, pantaia argazkia, bale, atera argazkia, hemen atera argazkia eman, eta aukeratzen duzue zein den zuek nahi duzuen zatia. Bale? Orduan, hau guztia agertu behar da. Bale? Ulertzen da? Bai? Balizo, egin dugu azkeneko ariketa, bueno, laugarren ariketa hau, oraindik ere gehiago etorri behar dira, bale? Orduan, gero arte.